Ekitaldi jendetsuetarako segurtasun arauak zorrotzagoak dira Euskadin. Estatuan 2000 pertsona edo gehiagorentzako lekua duten ekitaldietan eskatzen da autobabeserako plana. Hemen berriz lokal txikiagoek ere egin behar dute. Aquí a partir de 300 personas se exige que en los locales tengan un plan de autoprotección. Aire libreko ekitaldiek eta leku itxietan egiten direnek ez dituzten neurri berberak, baina guztiek izan behar dute aforoa eta evakuazioa kontrolatzeko plana. Irteera guztiz libre egon behar da eta pilaketarik gabe irteteko modua izan behar da. Porque se considera que hasta 2,5 personas por metro cuadrado la capacidad de evacuación es máxima, hasta llegar a 4,5 de ese orden, donde la capacidad de evacuación es prácticamente nula, la gente casi no podría ni andar. Izua eragin dezakeen ezerrez egoteari ere garrantzia ematen diote. Como puede ser el lanzamiento de esa bengala que parece que ha sido el que ha provocado el primer movimiento hacia las vías de evacuación. Horrez gainera, suteei aurre egiteko plana eta seinaleak egoki jarrita izan behar dituzte. Puede haber algún exceso de aforo en algunos locales, pero yo creo que aquí se lleva bastante rajatabla este tipo de medidas. Arau hauek guztiak betetzen direla udale kontrolatzen dute 300-700 arteko aforoa duten lokaletan, eta hortik gora Eusko Jaurlaritzak. Inspekzioak normalean urtean behin egiten dira. Beste abalantza asko izan dira azken urteotan. Azkenengoa, Alemaniako Love Parade kontzertuan gertatu zen duela bi urte. 20 gazte hil ziren, horien artean Kataluniako bi neska. Tunelean gertatu zen jende pilaketan galdu zuten bizitza. Milioi erdi lagunentzat zegoen prestatuta, baina ia hiru bider gehiago batu ziren. Baina musika jaialdiei lotutako tragediarik handiena 2004an gertatu zen Argentinan, Buenos Aireseko diskoteka batean. Rock kontzertu batean ikusle batzuek bengalak eta koeteak jaurti zituzten eta sabaiak su hartu zuen. Irteten saiatu ziren, baina ateak itxita zeuden. 175 lagun hil ziren itota edo zapalduta. Antzekoz beharra gertatu zen 2003an Estatu Batuetan, Wars and World Weekend, 86 hildakorekin. Musika talde batek su artifizialak erabili zituen ikuskizunean eta eszenatokiak su hartu eta lokal osora zabaldu zen. Leioetatik salto egin zutena bakarrik salbatu ziren. 12 urte bete dira Danimarkan Pearl Jamen kontzertu batean 9 lagun hil zirenetik. Jendea aurrerantz bultzaka hasi zen eta lehen lerroan zeudenak zapaldu zituzten. Baina ez bakarrik musika ekitalditan, kirol ekitalditan ere gertatu dira tragediak. Sonatuena zoritxarreko Bruselako Heysel estadekoa izan zen 1985ean. Juventus taldeko 29 jarraitzaile hil ziren Liverpooleko huliganek eragindako abalantzan.